Hemen txenago. Entrenatzen egon behar nuke, baina lesionatuta nago eta ezin dut. Molestia batzuekin hasi nintzen eta espezialista batengana jo nuen. Betikoa gomendatu zidan, atsedena eta profesional batengana joateko. Fisioterapeuta batengana joatekotan nintzen, baina koinatuak esan zidan haren bizilagunak ezagutzen zuela tipo bat. Haizetakoan utzi omen zioten informazioa eta prestakuntza jasotako omentzen non eta nazioarteko osteopatia eskolan. Aupa! Jendeak keinu hau egiten ikusten hau, eta pentsatzen dute ondo nagoela, baina ez, ezin dut atzan mugitu erekin. Okeiaren emotikono ematen dut. Maniki batek baino gutxiago mugitu dezaket eskua. Mina? Ez, bat ere ez. Ez daukat minik, baina eskuak ez du nire ematen. Tipo ark tratamentua egin zidanetik, ezkerra naiz. Ezkerra alabearrez. Porkotilarena, beste baterako utziko dugu. Hau parodia bat da. Baina bizitza errealean ondorio oso larriak izan ditzake. Prebentziozko osteopatia tratamendua behar baduzu arintzeko edo sendatzeko joan zaitez fisioterapeutarengana. Eta zalantzarik baduzu eskatu elkargokide zenbakia. Zure osasuna dago jokoan. Ez zaitez engaina. Ez zaitzatela engaina. Osasun arloko intrusismoaren aurkako kanpaina. Euskadiko fisioterapeuten elkargo ofizialak finantzatua.